Berdezbizik gaur aldaketa klimatikoari buruz hitzaldi bat antolatu du. Zeintzuk izan dira idearik importantenak? Bueno, azteko, klima aldaketa dela gaur egun ja gertatzen ari den gauza bat. Ez dela bakarrik etorkizunan gertatu den gauza bat, eta hau da kontuan hartzekoa. Ja gaur egun sufritzen ari da klima aldaketaren ondorioak, eta hori da ideia garrantzitsuenetariko bat. Gero, komentatu dugu bebai, zelan klima aldaketak eragingo dion gizakiari asko, ez? Osea, ez da soilik beste gainontzeko espeziei eragingo diela, edo planetako bizitzari, guri ere zuzenean eta zeharka eragingo digun gauza bat da. Eta, gero komentatu ditugu, apur bat klima aldaketak ekarri dituen ondorio guztiak, ez? Egin dugu errepaso bat, ze gertatu alden etorkizunean, zenbat gradu berotu alden planeta, honek ze ondorioak ekarri dituen, ondorioak berten dira ez dakituko seteak, direla, ur falta, suteak, uholdeak, itotzeak, ez? Gaixotasunak zabaltzea, eta horrela hainbat arazo, ez? Eta honek guztia zelan eragingo dion gizakiari, eta eragiten ari den gaur egun. Eta zer egin genke pertsonak? Gaur ona etorri garenok edo galdakon bizi diren beste pertsonak, zer egin leike kalte horiek gitxitzeko edo ez daitezen hain harin heldu? Hor gakoa da ez daitezen hain harin heldu. Ziurrenik gauza guztiak helduko dira, ez? Zer egin daiteken? Noski, individualki egin daitezken gauza guztiak, gauza tipikoa daude, ez? Garraio publiko erabili, okelu gutxi jan, gauza tipikoa daude, ez? Aldaketa individual hauek, badaukate euren garrantzia, erakusten diozulako jendeari zer egin daiteken, zein den arazoa eta hori, baina bere zerbait gehiago behar da, ez? Behar da aldaketa bat kolektiboan, era kolektiboan, eta noski hori aldaketa individualitatea dator, eta denok batera egin behar dugu aldaketa bat, ez? Hau egoera apur bat hobera joateko. Ia banan-banan, binaka, sortzinaka eta milioika aldaketa horrek lortzen. Purka-purka azten jo gara. Venga, sorte hon eta aurrera. Eskerrik asko.